Goizean gelan eukido daz eta berbaldiak egiten egon dire Mikel Jauregi eta Monika Mentzia deiturakoak, batxilerrean. Mikelek egin dau Larrabetzuko euskara. Eta Monikak egin dau euskara batuan. Euskara batu idatziaren kalkoa dan euskara batuan. Horrek eredu bi eta daukadaz gelan, zuek askotan eukiko dozu esan moduen. Eta ni horretan nabil, behintzat 4 urtez, horretan, experimentazio horretan, eta egin dodan lana da batetik hori, eta bezetik inkestak eginik. Eta orduen nik esango dodana da, nik praktikan neuk ikusi dodana, eta gero liburuetan zer dagoen, ezta? Orduen izenburu honetatik, eta gero Erramonen greko asko daki, eta bera hemen badagoenez, propaideia edo, aurre argibide moduan hemen jartzen ditut, oinarrizko batzuk. Eta ahozkoaren garrantzia gora joan da, telebistan ikusten duzue, uste do Xabier Amorizi ibili dela sorginen laratzaz eta hemen berbaz. Ahozkoa gora doa, eta ahozkoaren garrantzia guk kontuen hartu behar dugu. Eta gertatuten da beste alde batetik, gure artean, lehengo arrantzale eta baserritarren euskeraren ordezko gaur entzuten dugula, hori esongo ganken euskera metalinguistikoa, oharrak eta deklinabideak eta buruen eukirik berbaiten dana. Eta hori da gure artean da bilena. Euskera batuan naiz Bizkaieran bardin da. Eta entzuten dozuenok, Bizkai erratea, eta entzuten espadozuek komeni da entzutea, han gazteagoak, datozen barriagoak, nik ikusten dut euskera batuan eragin apurtxu bat gehiago daukeela. Eta hori be aztertu gurako gonke hemen. Niko gure neuke zeo zer azaldu euskal diglosia honi buruz. Ze guk gelara sartzen garanean zer irakasten dugu. Beste berbeta bat, Bizkaira sartzen dugunean zer da, beste berbeta bat sartzen dugu. Ez, eta hori da hemen esan gure gonkena. Gure Bizkaira irakastea da diglosian, barruan jokatuten gabiltzala, esan gura da. Orduan, badaukagu euskera batua, badaukagu euskera. Eta euskera horretan, euskalkia, dago euskera estandarragaz hartu emon diglosikoan. Eta konzeptu hori ulertuten espada, eta azten bagara Bizkaira irakasten beste berbeta baten moduan, gure buruak ez dauka konponbiderik. Ezta? Eta honetan, apur bat aurrera baino dute, gero sakonduko dugu honetan. Teoria oinarrizkoak ikustea gurako neuke. Eta lehenengo esaldia, lehen greko zipine dodan moduan, orain inglesez jartzeak bere garrantzia dauka. Ezta? Guk sartzen badugu Bizkaiera, erdi bermiotarrak ez euskian, hango Elizalde ikastolan egin nabazan inkestetan ez euskian bermiotarrak, horrek aldanulez berbaitzen dugu. Eta hori zan, deutzudaz eta esaten ibilizalako, ezta? Orduan guk giro hori, geukidugunaz, neuri ez euskan batek, ikasle batek, euskereak gortasun diadeko, ezta? Eta orduan giro horretan oso garrantzia handikoa da hizkuntzari emotea inguru kulto bat, eta ingelesez gauzak esatea, eta adieraztea Alemanian dialektoa eta hozela, eta Italian, eta Amerikako inglesa, ez dara bardin ezaten gaur eskiko edo mobila Europako inglesean eta Ameriketakoan, eta guzti hori esatea, oso importantea da ikasleak gelditu ez ditezan euskalkia dala badakizu, talosundeko kontu modu. Garrantzia handikoa da, eta nik horregaitik inglesez ipintzen dut hori, ezta? Eta gero, hiru esaldi edo, hiru bat testo datoz hemen, irustez oinarrizkoak direnak, eta da. Lehenengoa, ez dakit irakurten da nortik, handik irakurten da, neuk egingo dut, ez dakit. Ume batek, eskolara doanean badaki bere kodigoa, euskarazkoa nahi zerdarazkoa. Eta hori, jakinezik, oinarria, hau da, dakigunetik ezin garazi. Eta ume batek eskolara joan, zeuek egin aproba bat, egiten duzu etxean eta danean. Kalean badago umetxu bat eta 4 urtekoa, euskalduna kasu honetan, eta dinezu, zeuk apurtu duzu, eta nik ez. Eta ergatiboa, utz barik esango da, nik ez. Zelan ibiliko nazniari ergatibo irakasten, eta erdaldunak beharko ditu urteak.
negatibo ikasten orduan, metodo bi beharko dira hasieratik. Baina umeak eskolarakoan badaki bere kodigoa. Gero, Ramon Baxoken aipamena beharrezkoa da. Behin betikoz jakin dezagula, jatorrizko hiztunek daukatela kompetentzia eta euskaldun zaharrak ez badira euskaldun, ez da euskararik arimagabeko euskaranto hil bat baizik. Dino Ramon Baxokek. Hori oinarritzat hartzen badugu, eta umeak txikitsutan badakiela kodigoa kontutat hartzen badugu, badakigu nondik hasi, badakigu abia puntua zein dan. Horrei, gehitzen badautzegu guk, zuek honetan psikologian gure lanbidea da hau, hezkuntza psikologian auzubelek dakarrena, hezkuntza psikologia guztia printzipio bakarrean bildu behar banu, honelaxe enuntziatuko nuke. Ikasketan eraginik handiena duen faktorea ikasleak badakiena da. Ikerbedi hori eta irakas dadila kontsekuenteki. Hori dino auzubelek. Orduan, ikasleak dakienetik hasi behar dugula, badaki kodigoa eta euskaldun danak emoten deutzo gaitasun edo kompetentzia hizkuntzari, oinarria badaukagu, ezta? Orduan guk ez dugu ibili behar zabantzatan hori Holanda, ezta? Eta honek zer dakar? Askotan ibili gara gu esanguran edo justifikatuguran Bizkaiaren gora berak, eta batek esaten dau. Nik hori Bizkaira kontua sineste edo ez sinestea da Bizkaira gaietan. Eta beste batek esango da, ez da garrantzizkoa da euskara erabiltea. Eta urrengoak esango da, hemen importantea da euskara ona izatea. Eta guk horren aurrean erantzuna behar dugu. Eta nondi sortu zen premia hau erantzutekoa? 78an Euskaltzandiak euskara batua onartzerakoan, osteko urteetan, labairu 70an hasi izan, osteko urteetan zer zan kontua? Justifikatu behar zan, segaitik euskara batu onartu bada, segaitik jarraitzen duzu hain Bizkaiera irakaste. Eta hor sortu zan justifikatu beharra. Eta horretorri dira, gero argumentazioak eta gora berak, ezta? Eta horren aurrean, nik uste dut behingoz arrisku guztiagaz, okerri biltekoagaz, uste dut ausardi guztiagaz esan behar dugula guk zein teoriatan oinarritzen garangu Bizkaira finkatzeko. Eta bat da, lehenengo esan duguna, gurea. Zer da gu daukaguna? Izkun berbeta bi dira. Bat da, diglosian gabiltz, hori da arazo bat, konpondu beharrekoa. Gurengoa da, baina euskalkia zer da? Beste berbeta bat batuan ondoan, haren euskalkia da, zer da? Eta gero, hirugarrengoa da, psikologiak, eskolakoak, hezkuntzakoak zer dino? Zeren izenean hasi naitekeni Bizkaira irakasten. Eta laugarrena gaur aitatuko ez duguna hemen da, eta nik goizeko 8 ikasgelara noanean ze material daukat egiteko, zein behar duenik, non daukat. Eta hori da, beste urte batean, edo plangintza baten egin behar dana. Guk eskuetan goizean zeo zer behar dugu. Eta hori da, sortu behar dana, eta gaur ez duguna hemen holako ari nauzi batzu baina ez dugu zaipatuko hemen, ezta? Eta, orduan, oinarri moduan hartzen dugu. Non hasten da Bizkaiera, non dago Gipuzkera, non dago euskara batua, ikusi. Ni horrela zibilen nintzenean, burutik intibilen nintzen, eta azkenean, halako baten aurkitu nuen teoria, eta postu nintzen, ezta? Eta teoria nik, hemen da zen honek izen motzok, Wainwright eta Fergusonek, niri inoren laguntzaz joan nintzen euren gana, baina nik aurkitu neban zera. Wainwright dino, berbeta bi ukipenean, hor nik berba teknoleto moduan euskara batuka mantenduko nuke. Ikutzen dagoz, ukipenean dagoz, baina dinozu berbeta bi, gure kontu ez da berbeta bi, gure kontua da ia euskalki eta euskara batua zelan dagozen, eta beratino ez bardin da egotea, berbeta bi alkarregaz alkar ikututen, edo bardin da egotea euskalki eta euskara batua, edartu. Orduan, teoria aldetik horren ukipena erabil daiteke honen. Eta gero, eta ze egoeratan dago Bizkaira euskara batuaren aurrean, diglosian, hau da, gorago dago euskara batua, funtzioetan, hori emonjako, eta euskaldunok alan onartu dugu, eta Bizkaira dago berau, ulertuta bere zentzuan, Bizkaira literarioan,
testu bat izan daiteke euskara batukoa baino hobea eta gorago dagoena, baina funtzioetan Euskal Herri osorako euskara batua onartu dugu. Orduan, hori jakinik guk zera onartuten dugu diglosia, funtzionala. Eta funtzionala zer da basok etino, Ramon etino. Funtzionala da, iparraldean frantzesa egonda moduan. Pelota partida bat, beratino, ikustera joaten nintzenean, euskara zentzuten ebanik eta orduanan, euskara zan hizkuntza. Eta administrazioa joaten nintzenean edo jendarmeriara, frantzesez. Orduan, euskarak bere funtzioa eukan eta frantzesa berea. Eta berber hori da guk hemen proposatuten dugune bizkaierarako, funtzio batzutarako. Bizkaiera, beste batzutarako euskara batua, gelan gauza bera. Eta hor, esaten da bizkairak arazoak daukazela, baina euskara batua bai. Euskara batua non erabilten daba, non erabili behar daba. Telebistan ze programatan, nok egin behar dago euskara batua, hori ez dago konponduta, Eta esaten dugu baietz ez da egia. Nik entzuten dut, euskara batua ez dana, edo zein aurkezpenetan, edo zein programa ofizialetan, teleberritik kanpo, ez da hori, araututa. Orduan, arazo hori da, bat. Eta txillardegiren, eta basokea txillardegi gana jo behar da, txillardegi dino, guk geure diglosia edo endoglosia antolatu behar dugula. Eta irazia zer da, irazia da, alkarren artean eragina eiten dabiltz euskara batua, bizkaira literarioa eta lekuan lekukoa. Eta orduan, hemen entzun dut, maian berba segondirin artean batek esan dugu bukatu euskara batutik etorri da, batuaren bitartez, ondo, badator, betor, ez da? Eta gero, lekuan lekukoa esate baterako, Euskaltzaindiko hiztegi batuan sartu da laskitu berba. Berba hori laskitu mungialdekoa da, nik jakin dodala, eta euskara batuan dago. Orduan, lekuan lekukoak euskara batuaren dan eragina auki dago. Eta euskara batuak Bermeon bezaten da, hori, bat ikasi dut. Euskara batuak eragina zein aititea eta mamak ez daki oporrak zer dire, badaki. Eta ez dago alfabetatuta, lekuan lekuko euskeran bizi da eta oporrak zer dan badaki. Orduan euskara batuak eragina dauka lekuan lekukoan. Bizkaira literarioa gaur ezin da idatzi euskara batua 78koa onartu aurreko moduan. Euskara batuaren eragina dauko. Orduan guk, gozon loberak esan dago moduen, ondo esan ta, euskara batuaren antzerantz aldan guztietan joten egin behar dugu alegin, ezta? Orduan, guk badaukagu teoria bat, diglosiarena, badaukagu horrez ganera euskalkia euskara batuaz ikututen dagoela eta onartuten dugu bizkaira dala Michelena dino moduen dialekto de. Hau da, zeo zeren euskalkia da. Ez da berez independientea. Baina, horrek ez dago esan gure euskalkia ez dela entea, ze nik irakurten dut herria iparraldekoa, astero, eta nik ezin dut idatzian moduan. Orduan, euskara batua jakin arren, euskalkiak badauko bere tasuna. Orduan, hori da guk onartuten duguna, euskalkiak badaukala bere izaera bat. Ezta? Eta horregaz, nik gura neuke hemen begiratute ondo, zelan, 3 nortasun onartzen dugu zan, eta ez bat, ez bi, ze honen bitartez, gure ustez argituten da, hemen itondudan Bermeon zer egin behar da herriko euskaragaz, ez da? Hemen da, eta guk argitu gura geunke hau. Eta ikusi gure geunke ze urruntasun dagoen, Bizkairatik euskara batura, zenbatan aman komunean hartzen da bena, biek, eta zenbat bakoitzak berea mantentzen daban. Ze urrengokoan, ikusten da, erdiko euskalki bat, Gipuzkera hartzen badugu, hor, euskalkiak eta euskara batuak askoz arlo bateratuagoa daukia. Eta horrek, dakar gero, metodoa gelan desbardin erabiltea, ze Gipuzkerakoak berekotik batura,
pausutxu bat baino ez emon behar, eta Bizkairakoak pausu handiago emon behar da. Eta hor ikusten dugu ze arlo handia daukian euskara batuak eta euskalkiak kasu horretan. Zenbat dira gure euskalkiak? Gu eskoaz hor sartzen, Zango da Amabi, Iñoki Piniak, Bizkaira literarioak 4, Bizkairan 3 moltzo, eta bueno. Eta ikusten dugu, euskalki heteronimoa dela esan dugu, dialekto zeren dialekto dela esan dugu, ezta? Eta hor begiratu ezkero ikusiko dugu, barren entzun geinkez gu, dituz, nez dauz. Entzun geinkez, ginan eta gintzazan, eta ertzaintza, dauz entzunarren, eta dituz entzunarren ahoz eta erabilarren, gu joango gara ditu esatera. Orduan, zer egingo dugu hor? Egingo duguna da, dakigunetik uste dugunera izan behar dagoela, arau izatera. Eta horretarako, hartzen duguna da gogoan, beti persona jakin bat, persona konkreto hartzen dugu gogoan. Hau da, gure gelara datorren eskatu edo mutilak daukan euskalkiaren kontzientzia hartzen dugu. Ez gramatikan datorrena bizkaierazkoa zer dan edo ez izen zan, ez guk hartzen dugu berak dakiena. Eta hori, inkestatan, eta ondo danean, agertzen argi eta garbi agertuten da. Bukatu, dakardia, eurak, euskara batuko dala. Eta amaitu, ez. Bukatu, 95% euskara batu dela, eta barik Bizkaira dela. Orduan eure kontzientzia bat badaukia, zer dan, gure 12-14 urtekoak badaki hori. Orduan hor kontzientzia bat dago, zer dan Bizkaiera eta zer dan euskara batua. Orduan goazten gara, dauz edo dituzetik, baina beti proposatzen dutzugu, ditu, euskara batuaren antzekoa eta euskara batuagotik sakabanatu agora etorri denez menderin mende, egiten dutzugu baturantz, bera Bizkaira bere lehen batuago egon zan sasoirantz bultzatzen dugu. Eta gero, gut daukagun arazoetariko bat konpondu bakoa da, A ala EA berbak, ez da? Eleizea, gaur irakurri dut egunkarian, mai inguru egon zala eta ez dakit honintzen beita edo nok idatzi eta berba emon eutzon, da, ala berbea emon eutzon, Bizkaira hori irakasten da berbea emon eutzon, edo berbie esan bai, baina berbea idatzi berba, arazoa daukagu hor eta hori kontuan hartu beharrekoa da. Guk proposatuko dugu EA Bizkaira zerabilteko, baina berba teknikoa datozenean karrika, iparraldetia datorrenean karrika esaten eskaibili, edo ertzaintzea, ez dugu esango, eta domekean esaten ez da moduen, domekan baino, eta orden hor bideak proposatzen dira, baina oinarria da teoriarako jakitea Bizkaira dela zeo zen euskalkia. Eta euskalkiak bere izera dauko. Guk begiratuten badugu, neba erabiltzen dugu, eta neba arreba, eta guk eskatu dugu behinta barriro hori euskara batuan sartzeko, baina hori sartuko da euskara batuan, geuk euskara batu egiten dugunean. Besteak, ez euskue erabiliko. Ni bintzat horretan komentzitutan hau. Eta ikusten dugu, nire nortasuna daukala, Bizkaierak, eta euskara batuak ez daukozena beraztasunak badaukozela. Eta horret dire guk gelan, landu behar dugu zenak, edo zeren ganetik. Eta gero, hirugarren arazoa, hezkuntzaren psikologia aldetik zer jakin behar dugu. Hori da, zuek onduen dakizuena, eta gure lanbidea, eta hemen, esan behar duguna, giltza, auzuberen ikasketa esanguratsua dela. Hau da, umeak dakienetik abiatutea da giltza, eskola. Eta hori egiten dugu, edo egin gura dugu beti, ez da, gure alegina hori da. Eta lehen irakurri dugun aipamen hori, edo zita hori kontuan hartu ezkero, hortik ikasleak dakienetik hastea da giltza ikasketa esanguratsu edo signifikatibo guk irakurri dugunean, ez da? Eta hor badakigu familia erdaldunetik datorrena, ama erderatik datorrena edo ama euskeratik datorrena ez datozela egoera barean. Eta guk ezingo dugu metodo bera erabili bientzat. Hori da oinarritzat hartzen duguna. Eta horretan, gero zuek irakurri duzuen ere moduan Bigozki eta garapen hurbileko gunea eta neska mutil horri guk jartzen badautzegu
berak dakienetik ulertu ezin dauan gai bat, bai matematikan, euskeran, historian edo zertan, galdu egiten da. Orduan guk, hori da hemen aitatu danalen, zubia egin behar dugu, berak dakienetik guk barri moduen jartzen dugun gaira heltzeko bidea eukidaia, ezta? Eta hor kokatu dugu guk bizkaiera literario. Hau orain argiago azalduko dugu apur bat. Orduan hemen interesgarriena da, eta gehiegi luzatu barik jakitea, auzubel eta irakurten baduzue, zeuek ikusiko duzuen ebre moduan, norainoko argitasuna emoten duen auzubelek dakigunetik ez dakigunera joateko. Ez euskara bakarrik edo zein gaitan, baina gure kasuan interesgarri da euskararako hartzea. Inkestak egiteko nik eta ez ikusteko geurean bakarrik, mauletik hasi nintzen, Zuberora joan nintzen, lehenengo zara heltzerakoan aurkitu nituenean hango neskamutilak Zuberera zorroetan ni postu nintzen, egia esan behar dut. Eta ni zertan joango nintzen bestera Zuberora euskera batua entzuten. Zer neunkan zer ikusian, ezta? Bagumiakan ibili ziren Zubereraz, Mauleko ikastolan, handik hasi nintzen, gero Kanbon egin dituen inkestak, handik gero Bergarako ikastolan, eta gero hemen Bermeokoan, Elizalden, aparteko eskarrak emon beharreko nago, gero Mungian, Txorierrin, Kirikinon, Askartzan eta Getxon egin dituen inkestak, ezta? Eta hor zer ataraten da? Ikusi testotxo hauen, hau Bermeokoa da, eta ikusi euskera batuan. Behin batean, amak esan zion Txanogorritxori amonaren etxera joateko gaixori zegoenez janari apur bat eramatea. Bizkaira literarioan, berak egina da, hirurak egiten daki, berak egin zituen hirurak. Bestea, behin baten Txanogorritxori amak eskatu eutzon janari apur bat eroateko amumari hau gaixorik egoalako. Orain ikusi, berak etxikoa egidazten dauenean, egun baten Txanogorritxori amak esan txon amumaine jumbi dauela jateku eruten, geixorik dauelako koitxadie. Zer ipini dau hirugarrenean koitxadie sartu dau. Berak testo idatzi egin dau, nik ez dut jaso baino egin testoa. Zer gertatuten da? Euskara batuan edo Bizkaira literarioan agertu den eklektikotasun hori, ostasun hori, berean ikutu bat gehiago eginik, esango nuke alkarrezketa beroagoa dala, naturalagoa da, espontanitatea zabaldu da. Gelan dandana landuko da, ez dakigu, baina horrek egiten dauenean, behintzat ikusiko da, askatasun eukiko dauela, hori gelan egiteko. Eta nik goizeko sortxiletako saioan, klasean, Mikel ibili da, nik uste dut gehien bat Larrabetzuko Txorierriko euskara izan da. Eta batuko bat, edo beste sartu ditu, dute bat bai. Esan dute testuak autonomo direla, hori ez dago kiola egitea, autonomia bat dauka testuak, eta ezin da egin hori berez egiten bada bizkaieraz, ibili behar da, herriko eta bizkaieran maiaz batuan. Zata dute batua da, horre ezin da sartu. Eta hori bai, baina ibili da berean, lasai, bere erregistroan. Eta hor, espontaneidade handi bat dago. Eta guk erabili dugu, eta geutarteko, euskara batu irekasten ibilidin garanean, zer egin dugu, eduki dugu, askotan esan ezina, aditzaren aurrean izildu, eta holakoak geuk ikusi dugu. Eta lehenengo hizkuntzan espontaneitatea da, jariotasuna, eta hori ez da. Eta adibide moduan ipiniko dut beste iparraldeko testo bat, honek bi baino ez ditu egiten, otsoak ikusi zuen eta arbol baten gibelean gordezen Txanogorritxoren, berakaban idazten dute segaz, zain, pasatu zelarik otsoa etorri zitzaion mintzatzera. Otso batek ikusi zixun eta bidaian zuhaitz baten gibelian kukutu zuxun neskaren beha. Txanogorritxuk pasatu zuxulaik, otsua jin sakosin elekatzeat. Nilengo irakurri nuenean, bai Bermeokoaren eta hau literatura da, ez idazkeratik, baina harrituta gelditu nintzen, ez da. Testo oso hau langoa dauka honek. Egun baten Txanogorritxuri amak esan txon, hauen Bermeokoarena da, eta gero beste ingo. Amak esan txon, amumaine jumbi dauela jatekue eruten gaixorik
dauelako koitxarie. Txanogorritxuk aman esanari kasu entxon eta antxunzan posposik lorak batzien bidien. Bai alako baten otso santar bat agertu jatzo. Eta dinotxo hori bidie askoz beluzia uedalez. Hobeto datortxola bestetik jutie. Beste tentelak kasu intxon. Eta bada espadako otxuek aurri hartun eta amuman etxera ailegazan askoz beharin jau. Honek amuma jan zauen eta oire barrure sartun zan amama disfrazata. Ezta? Hori herrikoan egiten da. Bizkaira literarioa da hori jantzia, baina kalifikatiboak kendu egiten ditu berak. Orduan berak badauka bere gogoan zeo zer, dinotzona, berak erregistroak zein non erabili daitekeen. Ezta? Eta iparraldekoaren testoa irakurri ingo dut, ze, dino, behin bazuxun, Txanogorritxu izeneko neskatxo bat bere etxetik joan zuxun zare batekin jatekoz betia, bere amatxiri atxaskariaren eramaitiat. Kotxo batek ikusi zuxun eta bidaian zuaitz baten gibelian kukutu zuxun, neskaren beha. Txanogorritxo pasatu zuzulaik, otxua jintzako xun elekatzeat. Norata bian xira hola, otxuak etxeko bidia untxa ezautzen baitzien, beste bide bat hartu zuxun laburro, eta bere lekia hartu oezolan. Eta, ni testo honen aurrean, aurkituten da, esaten dana, irakasle moduan, nik zer. Badaki hori, handagoenak, nik zer. Hemen ikusten dana da, guk eredu bi daukagu zela gelan, gehienetan, herriden baten egongo dira danak euskara batukoak eta beste baten danak bizkaierakoak, baina askotan daukaguz danetarikoak guk, ezta? Guk teorian alde argi ukizkero zer dan, nik uste dut praktikan gauza asko bideratuten direla, ez danak, baina gauza asko, ezta? Eta bata da, gorrian, Euskaldun barriak darabilen bidea, hori ikusiko duzu etxepetxen liburuan, izkera formaletik ikasten da, gelan berbeta formala ikasten dago, ezta? Baina izkera formal horretik gero joatekotan etxeko berbetara eta familiakora. Eta inoz, familia badauko berak, han egingo da etxeko berbeta hori. Baina etxetik datorrenak, barruko intimoko esparruti datorrenak, horrek etxekotik euskera batu edo bizkaira literariorako bidea egiten da. Orduan, bi prozeso desbardin dira. Zeuek neure moduen daukazuz irakasle kideak, ikasgelan euskaraz dabiltzenak eta kafe hartzerakoan erderera pasetan direnak. Zer gertatuten da? Euren berbeta formala, euskaraz bada, baina intimora ez da pasatu. Eta besteak, etxetidakienak dira, gure laguntzailerik onenak enak. Horretira, euskaraz bizi direnak, euskaraz pentsatuz eta mesetan dabiltzanak, eta horrek euskara estandarra ikastea beste prozeso desberdin bata. Biak batera erabilteak ekarriko leuken kaltea da, etxetik euskara dakiena guk murgildutea besteagaz prozeso berean. Eta hori da egin gura ez duguna. Eta eskola heldu daiteke intimitaterako berbeta raino, eskolari dan ezin jako eskatu. Eskala sarratuko hain. Eskolak egiten dau, berari ondoen dagokiona, berbeta ona eta ondo irakastea. Baina motorra irakatze behar, motorra erosi behar dan edo ez, hori ez dugu eskolan erabagiten, hori etxean erabagiten, familian. Orduan, hori gure ardura ez da izango, ezta? Orduan, guk egin behar dugu, geuri dagokiguna, eta ez estresatu ez dagokigunagaz, nire ustez. Eta gureko neuke argitu zubia. Nik hainbeste bidarrez entzun dut zubia dela euskera, nik uste dut 73 gora entzuten abilela, Ander Manterolak eta Adolfo Arejitak eta Mikel Zaratek sortua, zubia, ni beti bilina, zer da zubia, gora eta bera eta gara. Eta nik uste dut argitu dut, uste dut ezetzeok esan, nik uste dut argitu dut, zubia zertan da bizkaira literarioa zubi, ezta? Ni eskolara joan nintzenean, eta zuek nik bizkairakoa jakin nekiena da, 3. personaga jokatuko dute, Einlei, edo Einleik, nik Einlei, baina Einleike beste batzuk, ezta?
Gero batuan ikasi nemen dezake eta lezake. Tinoz ez jakin, zein leike zeineri dago jagokon. Edo dezakeri, edo lezakeri, nik ez jakin. Bietarako. Izan da nirea. Bueno. Orden eskolatan zer egin da, ahaldo tirakatzi, eta bakezantue. Ahaldau ipini, eta kendu dugu konpontu. Baina, ahaldauk beste arazo batzutakaz. Gelan ikusten dugu moduan. Eta ahaldau nahaztu egiten dela. Ze, gero intransitiboa dator. Eta egin aldau, eta joan aldau. Eta beste nahazte bat dator. Orden, arazo komplikatu egiten. Orden nik hau eukidot beti, ez da? Eta nire ustez, nik zubia Bizkaira literarioana honetan aurkitu dut, nire ustez. Egoera honetan, nik goian dagoen eskema eukin neuk etxetik, eta ikasleak neuria pere bai, eta nik Bizkaira literarioa ikasterakoan ikasi neban daiket. Ezta? Eta daiket ikasterakoan, banekien daiket dezaketen parekoa da, eta neike nei nezaken parekoa. Orden euskara baturako zubia eukidonik. Ez da niretzako izan disfuntzional, ez dira izan bi, alkarren ondoan ipinita, baina ulertu barik. Nik orduan, Bizkaira literarioari esker, lortu dut kokatutea batua Bizkairaren parea. Niretzako ontxebe bardin balio deu leikek bietarako, ezta? Baina badakit puntuan nabilenean daiket sartu ezkero konpontzen dodala arazoa, ezta? Nire ustez zubitasuna hau da. Zubi eginda Bizkaira literarioak emondoz niri zubia euskera batu, nahiz gogoragoko euskera jakin kulturako bide moduan, ezta? Eta horreri esker nik esan nike Bizkaira literarioa irakastea merezi dauela. Eta esaten dana, zer da, ze alde dago esaterik deutzut edo dizut. Baina ez da hori, konzeptua eta osatzean, desbardina dira, konzeptuak, oraintxe laster ikusiko dugu. Eta gainera, guk antolatu egiten dugu, geure izkera, bere osotasun baten hartzen dugu, eta nik honetan bardin hartzen dut, Bizkaira bardin da nire ustez Bergarakoa, naiz Ondarroakoa, bardin da, ezta? Eta honetan nire ustez garrantzi handikoa da, ez dakit orain esan edo gero esan, garrantzi handikoa da berak eskolan dagoen gure neskato edo mutilak dakiena, ezta? Eta guk hartzen badugu bera, ezer ez dakienaren moduan, ezta? Honek ez daki ezer, danari, emango dutzen dik ezer, bardin, ezta? Danari, ikusten nauzu, bai, nik zu ikusten zaitut. Gumeko ite du horretan eukitea, etzetik euskara tontotzat hartzea da. Eta ala neukidu urte askotan. Orduan, nik egin dodaz urteak etondino akatzak egiten jarraitzen da, ikastea gustatzen jat. Ez dakit ikasten, ezin dut ikasten. Horrek, erdaldunari irakastea kostatu egiten da, ez da? Baina etxetik datorrena badaki. Horde, zela neukiko daz, denpora galtzen etxekoan da ozenak. Ezin dut euki. Egin eikena da, etxekoa dakienari esan, hauzu badakizu, neuk azalduko eta joan horrengana, batu taldean tirekatzi zeuk. Hori bai, eta bera da orduan eragile gelan, baina ni bestera hartzen badot, batontotzat hartzen dut. Ezta? Gauza bera gertatuten da, ergatiboagaz, eta abar. Eta euskalkien artean bai. Ni zelan neukiko dut Lekunberriko aurtxo bat, zelan neukiko dut gelan esaten naiz, eta gero, sagua. Badaki etxerik, betirik daki esaten ez, eta zetaren bereizketa, ageztu behar. Baina, munitibarrekoa bada, jarraitu beharko dugu, ez eta zetaz urteak, tenore moduan gero ez dugu esango gani. Orduan, ezin dut prozeso bere euki. Zelan eukiko donik gipuzkoar bat, berez, gipuzkoar ez probintziz, Giputza, euskalkiz dana, mugagabean arazo handi eta aukasana. Eta egunkari irakurtea baina ez dago, urtetan. Urtietan esaten dugu eta guz sekula eskarako fonditen. Urteetan, bie direla badakigu. Hain aztatzen dira behin eta barriro. Zelan egongo naz, haiek eta gu egongo gara denbora bera horretan. Baina aditza datorrenean, gureak aditzea sartu behar ditu orduak, mugagabean sartiz dituenak. Orduan, hemen esaten dan printzipioa bardin da
euskalkitik euskalkirakoa, naiz etxetitakinak eta ez dakienaren artekoa, ez da? Eta guk, zer egin behar dugu lekuan lekukoa? Ni mungian ibili ezkero. Hiru parametroak batera direla eta materiala, nik uste dut batekoak datorren urtean sortuko dozuela materiala eta horretarako izan leiteke aholku egokia, materiala joan beharko luke hiru zutabetan. Euskara batua badago dute, alboan behar daudabe, eta alboan egin daude. Mungin esaten da, daude. Orduan, hirurek ikusten baditu ez deko beharrik, apartekorik. Gero zeuk ikusiko duzu zemet eskatu, baina hirurek daukaz, hiru zutabetan. Edo diezaion, deion, deitzon. Deion da bizkaira literariako eta deitzon, lekuan lekukorako, bizkaiera da, baina lekuan lekukorako iztea hobeto da tradizioagatik. Hiru zutabeak euki aurrean, eta esan, gazteak danak parametro guztiak euki behar ditu aurrean. Eta bardin da euskara batuko bada, idatzioin bizkaira zuk. Eta nik ez dakit hartuta da, idatzi, eta idatzen dugu. Ni Bilbokoa daukadaz, ikasleak, eta kajatu egiten dira. Guk ez daukagu euskara, guk ez daukagu euskalkirik. Eta Iñaki Gaminde daukor grabak eta Bilbokoak, eta eroan nituen, orduan atzera egin, eta bai, gupe badaukagu. Ez da? Orduan, material eukizkero aurrean eurek aditza ikusiz, ibilten dira idazten. Ikusiz. Baina badaki eurek idazten bizkaieraz, aurrean materiala dala. Eta zein da irakasleen eginkizuna? Irakasleok gure umea baino gitxiago ez dugu jakin. Eta etzeko euskara jakini badatoz, geu ikasin behar. Bestera txarto, geu geldituten gara. Ze umea dino, hori Samudiokoa baina bakiotarra da izan ez da. Anderino gurean siesta ez da esaten, gurean bilagoa esaten da. Anderino esan zuten, zuzeban dakizu hori dana, bat gurean esaten da, bilagoa esaten da. Orduan, zein behar dugu nartu, aidarto, biagoa, abudatu besteak, biagoa, ez? Ikasle, orduan gu jakinen behar dugu bizkaiera literarioa. Eta liberatut egon behar bada, hilabete, egonen behar da. Eta beste biderik, gu jakinen behar dugu. Eta ikasleen eginkizuna, ikaslea da gure gidaria. Guri ikasleak, ni zelan irakatziko donik, Gernikakoak darabil zuen, nezakin orainoko da, Gernikaldean bai bintzat, upielakoa, nik ez dakin noz erabilten duzuen. Upielako ez daki zer, upielako, nik entzuten da, baina ez dakin noz erabili. Nok daki hori, hangoak. Nik ikaslari duen behar dutzat, eta handik ikasi. Edo arratiera joaten azenean, entzuten dute. Gaur denpora txarrat dagoan alez, eta guzti, dagoan alez. Eta gero baki Mikoleta darabilela dagoan alez, mungiko daude darabile moduen amazazpigarren mendean, baina bueno, ni dagoan alez. Nok irakatziko dugu berak, ikasleak, orduen ikaslearen zeregina zer da? Bera dakiena, guri, eta geu berea jakinez, irakastea da zeregina, ez da? Ahozko komunikazio batan zer, ikasleak ibili behar dau, bere registro lasaien ibili behar dau. Euskara batu ikasi dagoena, euskara batu erabiliko deusku, ez da? Baina, bildur izaten gara. Baina, bizkaira ikasi behar dau ez? Eite badan ikasiko dau. Zebiliko da, inguru, tetorriko da, eta joango da Sagardotegira, eta besteak ibiliko dira, entzungo dau. Teni badako da ikasleak, eta euskara batuen egin, eta arantza aurreko itxak esan dugu moduan, deurie sartzen dago bitartean. Eta nondi bentzun egiten da, balboan. Orduen ez da kontua. Eta Barakaldon zer egin behar da? Barakaldon bizkairaren barri ez daukan ikasle hori geu gabiltz marginatzen. Marginatu egiten dugu. Eta esaten dugu, euskara erabili egiten bada, bizkairako jenteagaz aurkituko da. Eta erabilten ez badau, orduen esan degun, ez erabiliko eztan berbete irakasten gabiltz. Orduen egongo gara askoz patxadatzu. Bai, erabiltekoa bada, nahi eta ez egongo da hartu emona bata eta bestearen artean. Eta gero, irakurketa zelan egin, honek aparteko saioa mereziko leuke, guk Mendebalde moduan jardunaldiak edo ikastarra emoten gabiltz Txorierriko eta Leioako patekoakaz, zelan irakurri, inok ez duzku irakatzi, hori ikasin behar dugu, irakatzi, zelan irakatzi, zer irakurri behar dut, zeintzu dira multzofonikoak, gero hemen zein behar dut, ez zara etorri edo ez zara etorri edo zein behar dut, eta hori irakurketa egin behar da,
eta dana ez dugu horre esango. Gero euskalkiaren ekarri adibide bakar bat ipineko dut. Gure euskalkian Iñaki Gaminden eta grabaketak ikustea nahiko dozue, ezta? Menik hemen gurasoak bizi direnak entzunekoa, han eskoiko zutabean dator, eta esaten dugu gurean Mariak esaten dugu lagunak borkel iminita beti tabernan. Eta borkel hori, diskulpa moduan, ezta? Eta borkel hori dauko 13. mendekoa da, ezta? Eta hori da frantzes zaharrekoa, eta Kalisto eta Melibea erderaz irakurri gendunean, han literaturan, han agertzen da. Y puso el broquel escudo. Puso borkel ibinita euskera zentzuten donik gaur egunean. Edo, esakerak, ezta? Ni neuk entzuten doteta. Joan zela badega pulpitora eta igon orduko bertara, sermoia astu. Eta orduen, enaz, bera joango zeu esan barik, eta orduen azizela, zutunik egoela, banakuzu, makurtu, enakuzu, banakuzu, enakuzu. Adi sintetikoa ikusi dena. Gaur entzuten dugu. Eta horrek gure etxeetan badagoz. Orduan guk egin behar duguna da lotu etxeko berbeta horregaz gure gelakoa, berbaz, edo idazlan baten, edo ez dakiz zer. Eta ikasleak askatan esaten dutzue, hori ez da esaten gurean. Ia iton duitzen, eneritzek ez eusten. Hori ez da esaten gurean. Ia hartu bosto gorleko. Joan kabinara eta gehitu. Gehitu amamari eta joan entzuten. Joan zabesti entzuten, eta zer dino amamak bai esaten dala. Baina horrentzako autoria de amama da, handik aurrera, ez da? Amamak badaki hori. Baina, datorrenean ikaslea, zier, helduzan, eta adino. Ez dut egin lana, atzo astu nuelako giltza, takilakoa. Ez ari dezu, zeure berbetan esan. Astu zitzaidala barriro. Ez aizua, zeurian astu daztela giltze ederto. Ezta? Orda zer dago blokeo bat, guk aportu behar duguna, eta jakin nos erabili. Ezta? Hau da beste zer bat, erregistrori buruz. Orduan, ereduetan daukaguz, mantentze eredua, atxikitze eredua, eta murgiltze eredua. Biak daukaguz, eta biek zindoguz metodo berean landu. Batera euki, baina ez bardin landu. Eta orain, diversifikazioa hain aurreratuta dagoenez, hau da, guretzako bide bat. Gero, idatzian zer erabili? Atxikitze eredua edo etzetik euskera dakienak, idatzian, ardatza euskera batuak eroan behar dau. Nire esperientzia da, bakotxak ikusi zeruz. Euskera batuak eroan behar dau ardatza. Bizkaira literario joan behar dau ondotik, baina berak, bere ente eukirik. Eta lekuan lekukoa, ez da asko agertuko, apurtxo bat bai, eta noiz behinka agertzen da, egizu gutun bat zeuk, oso harri, eta egiten dau, herrikoan. Eta lehen, jumbi dauela eta hori, baina hori, ez da berak testo baten sartuko dauena gehienatan, hori izango da, egoera jakin batzutarako. Baina euskara batua izango da, idatzian ardatza daroana. Murgiltze ereduan, erbelduna danan kasuan familiatik, han jakina euskara batuak daro ardatza, eta horrentzat Bizkaira literarioa izango da ondoan doana. Nik eskatu behar dut horreri lekuan lekukoa ikasteko, nik usteok gehiagi da. Ikasiko da berak erabileran, baina gelan Bizkaira literarioa irakatzi behar dut nik. Eta Bizkaira literario horrentzat izango da, oraindik neurri txikiagokoa euskara batua nagusi izanik. Baina, ontzat hartzen dut, erabili egiten dut, erabilten ikasi bai. Eta, ahozkoan zer? Etxekoak gehien bat Bizkaira literario erabiliko da. Etxetik datorrenak. Baina, lekuan lekukoa, horre ipini doni marrak apurtuta apurtxoa, zirkuloa, lekunan lekukoarena, ze Bizkaira literarioa eta etxekoa batu egiten dira. Eta nik egiesan behar dut, ikasleak nik eta niri eskatzea ondo dago Bizkaira literarioz berba egiten jakite hemen, eta gero tabernara noanean, atxoa petzetan, etxoa teingo ez dezer. Niri eskatzea ondo dago. Lehenik ikasle guzti ez dutzuet eskatzen hori. Nik ustuz gehiagi da, etxeko eta Bizkaira literarioen artean banatzen ikastea. Orduan Bizkaira literarioa ulertzen dut ahozkoan, etxekoa eta ikasi dauen Bizkaira literarioa bien artean egiten dan osotasun bat, eta esango genduke berbako zorik esatea eta hori.
hori da, naturaltasunez. Eta euskara batua jakin behar dago. Ez da, baina euskara batua jakingo dago modu formaletarako azaldu gai hori. Azalduko da, historiako gai bat, euskara batuan, hori egingo dago. Baina komunikazio asko eta gehienak eta izango dira bizkaira literario etzeko ornitu horretan, ez da? Eta sartzen badago ahoskoan, etzeko aditza, ondo dago. Ondo dago esatea berari zu autonomoa da, testua, eta jakin behar duzu hori izan duzu moduen badakuzura bizkaira literarioko hau, hori bai, baina berez, hori da. Eta murgiltze eredukoa zer egingo dago, ahoskoan, gehien bat euskara batua darabil, ez da? Baina bizkaira literarioko jakinein behar da, bizkaira literarioa, neurri baten pasiboki beti, eta gero neurri baten, ni bintzet ikasleak horretan ez daukat arazorik, eurak dabiltzanean, euskara batuan dabiltzela zai, ez da? Baina sartzen da bez, eurak alako bizkaira literarioko elementu asko, baina alegin behar da, ez zibilteko nahaztatzen, ez da? Uri esatea, ez da gortzartua, baina esan gure dut, badabiltz euskara batuan eta gero bizkaira nahaztea ez egitea da, hor eskatzen den bakarra. Eta ondorioa, irakatzien behar dela, eskolak etxetik euskalkia jakinek datorren ikaslea dakienetik ez dakienera eroan behar dau. Euskara batua euskalkiaren arartekotasun ikasi behar da, beti bere ikasketa esanguratsuaren arabera. Beraz hor, mantentze eredua edo atxikitze eredua proposatzen du. Eta alan bere, ikasitako lehen berbeta erdera izan arren, neskamutilak helduak diranean euskara erabili leikia errazen. Euskaldun barri asko ezagututen dugu, oso ondo darabiliana euskara. Hori be, badakigu, murgiltze ereduak emoten duena. Eta, etxetiko berbeta ez landuteak ekarriko leukez eta dakaz kalteak. Zein, hori inkestatan ikusten da, etxetik zuzen ekarri, ondo esaten den gauza bat, eta eskolako kertu. Esate baterako, usain esaten dugu ematek, eta ene esaten ondo daki, eta gero zai egon, idazten dago. Hoi eskolak emondotzo, oker hori. Eta guk egin behar duguna, eta hasi bagara, beratakienetik, usain, eta igon, edo ien, edo esan badau, horregaz lotu behar dugu, bere ien, edo zain egotea. Eta ikasten espada, euskalkia zer gertatuten da, fosilizatu egiten dira formak, nora bako esaten badaki, baina ez daki bako gero aparte erabilten. Eta bai, diru bako ez daki zer, fosilizatu egiten da etzekoa, eta orduan ez duko evoluziorik. Eta ganera ez da alfabetatuten. Espada irekazten bizkaira literarioa, horren alde ez dagoen aurrean defenditu lehi argita garbi, ez da alfabetatuten norbere berbetan. Eta norbere berbeta dira herrietako izenak, lekuen izenak, toponimoak, eta deiturak eta danak. Eta nik, hau, neure buruan, eta zu ezeuenengan ikusiko zen duen, hotz ikasi neuen lehenengoz, TS-gaz, H eta TS, ruido esateko, hotz, euskara batua, hotz. Buruz ikasi, hori da, proposatuten ez dugun, hau da, dakigunetik ez dakigunera bagoaz, ez da buruz ikaste, hau da, zentzuz, dakigunagaz relazionatuta ikaste, ez da. Hotz, eta gero, alango baten dinot, nire kanpaiotza esaten duguta. Kanpaiotza egunero esaten dugu, gauk, eta hori da, kanpaian zarata. Eta nik euskara batu edala, eta urruneko berbetia dala, eta ibilinaz, gaut, inogu egunero, kanpaiotza. Eta horre moduan, eta entzuten nuen, non dago umea txikoan hartu eta handi txine joan da, handi txine, txina beba da, txine, zer da? Eta gero alako baten iparraldekoa, handik aitzina. Eta gero txori herrin esaten da handi txine, hau marki. Eta berton deku etxea. Ikusi ze alde dagoen handi txine irakasterik etxekotik abiatuta, zeutak izuna da, euskara batu zeurea da esatea, edo dezazun hori euskara batu da. Baina ikusten dituenak gero, errefrauak, han ikusiko du, eta Mitxelen atakar hori, eza, hori bizkaiera zaharrean bazala. Orduan euskara batuak geuria bebata, eta hori irakatzien behar dugu gela, ezta? Eta ganera, irakazen espada bizkaira dan moduan, berak dakarrena, gertatuten da, euskara batua hartzen da uniforme moduan, itxuraz katalanak atzo esan dako moduan, eta uste da ezin ikutuko estandarra dela, alderantziz izan beharrean, aberazten ibili beharrean.
eta azkenik orduan euskalkia landu ezean euskara ez da ikasten, ez zuzen, ez egoki, ez eta kalitatez. Eskerrik asko, Juan Luis Bikoetxea. Ez dakit ban, jaunetan orduetan, txalba josinkiez, Galderatxuen batero egin gure badozue.